Argiaren podcastak. Egonarria entzuten hasi baino lehen, festa eder baten berri eman nahi dizugu. Maiatzaren 11an, Amilubin, lurra eta opaka udaberriko festa. Laborantza lur emankorrak eta baserria kolektibizatu nahi ditu Amilubi proiektuak. Bertati bertara ezagutu nahi baduzu, eta zure hazia jarri, hortxe duzu aukera. Sarrerak aurrez erosi behar dira amilubi.eus webgunean. Orain bai, honegin dagizula egonarriak. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo denoi, egonarrian gaituzue, asteazkenero bezala, Elik pilpilan dauden gaian inguruan hitz egiten dugu platotik, eta niri tokian tokiko hitz egitea tokatzen zaienez, zestoara gerturatu naiz, Amilubi proiektua ezagutzera. Amilubi proiektua biolur elkarteak bultzatzen du, biolur ekologikoan ari diren baserritaren elkartea da, eta Amilubik lur haue kolektiboan erostea erabaki du, paraje zoragarri honetan lur emankor asko daudelako. Eta proiektu ezagutzeko, Ane Aramuru gonbidatu dugu, Amilubiko kidea. Egunon, Ane? Egunon, ekin. Proiektua momentu honetan dirubilketan dago. Esaigu, zua nola joan dirubilketa? Bai, abendu hasieran hasi ginen, pixka proiektua laua izetara zabaltzen, gizarteratzen, eta orduan abiatu genuen, dirubilketa kanpaina ere bai, bide desberdinetatik. Eta, nagusiki guain pixkate zentratuta gaude crowdfunding kanpainan. Eta da, internet bidez, plataforma bat, digital batetan, norbanakoak ari dira gutxinaka ekarpenak egiten edo doaintzak egiten. Eta, 3 hilabete pasatxotan, jaso dan doaintza kopuruaren valorazio positiboa egiten dugu. Egia da, oraindik, pusketa 1.000 euro batzu falta diela, jarri genuen, maiatza bukaera arte jarri genuen kopurura iristeko, baina, 2 urteko plazoa dakagu, lur erosketa eta baserrian erosketaren jabetzakin, iritsi behar dugun kopuru totalera. Bide honetik doa. Ez da sinale txarra orduen. Azkenen Amilubi proiektua herriare emateko proiektua da, eta herritarra zer jasotzen du Amilubitik. Zergaitik egin beharko luke doaintza hori edo Amilubiri bultzatzeko? Bai, pixkat Amilubi ikuste dugu, proiektu estrategiko bezala batetik, baserri bat eta zaratago, hemen proiektu kolektibo bati ekin nahi zaio. Batetik elikadura, gizakion oinarrizko beharra den partetik, hemen elikagaiak ekoizteko erabilko dugu lur hau. Bestetik, lurrarekin errespetuzkoak izango dien praktikak egingo dira hemen. Eta horrek baita ere, lurretik hartzen duguna lurrari bueltatzeko dinamika horretan lan egingo da. Eta pixka eta agroekologiaren bidetik baita ere, baldintza duinetan, hemen egingo dian proiektuak edo ekoizpenak baldintza duinetan izatea nahi dugu. Eta kolektiboak ematen dizun saretze horren abantailak baita ere, ez? Biolurrek badaka horre sare bat bere atzean, eta horko beharrak ere erantzun nahi die, eta horretaz haratago ere bai. Amilubik ez ditu sektoreak ditun behar guztiei erantzun bat ez emango, baina bai bultzada bat, eta behar batzuk asetzera iritsiko gala pentsatzen dut. Aipatu dituzu, beharretik eta nahietik egiten ditula Amilubik lanak, eta Amilubik ze beharren arabera egin du lanak edo? Bai, egia da, sektoreak bizi duela egoera nahiko komplikatua, eta batetik sektoreak berez baditu behar batzuk, eta Amilubik guztiak ez ditu haseko, baina bai bultzada bat emango dio sektoreari,
ekoizpen modu hauei, eta sektoreak dazkan behar batzuk, adibidez erreleboaren gaia bada momentu honetan kezka iturri bat, ze, bueno, oso euneko txikia da nekazaritzan gaur egun dedikatzen dan jendea, eta bueno, 10 urteko perspektiba batetan, pues, nekazaritzari jarraipena emateko, itxaropena oso, ez da oso baikorra. Orduan hor badakago erreleboan arazo bat, bueno, amilubin, arazo horri edo kasuistika horri heldu nahi zaio, eta erreleboaren gaiari ere laguntza bat eskaini nahi zaio, etorkizun batean bertan gazte bat instalatzen lagunduz, edo. Eta gero, bueno, biolurren barruan ere, biolurren barruan badaude ekoizle desberdinak. Biolur, orain dela 30 urte sortu zen erakunde bada. Eredu agroekologikoaren alde lanean aritu da ibilbide honetan. Eta hor 300 gora bazkide ditu, daude ekoizleak eta herritarrak. Eta ekoizleek ere badituzte behar batzuk. Eta ekoizleen behar horiek ere, oain jaso nahi dira, identifikatu nahi dira, eta amilubin ere guztiak igual ez ditugu aseko, baina batzuk behintzat, asetzera iritsi gaitezkela, petxatzen dugu. Lehen hemen bueltan gebiltzela esan diazu lurra martxan jartzen hasi zeatela, eta lurra egiten oain ze erein edo zer lantzeko asmotan zabiltzete. Batez ere, baratza zainen taldeak hartu du hor, dinamika edo, azkenin behaientzako lur oso egokiak dira baratzeko laboreak lantzeko. Eta, udaberria da, ez? Pixkat, baina inditu nego uraldi hauekin eta horrela, arrankatu nahi da lurreko lanekin, eta, ja datozen egunetan, lur mugimendua, lurra prestaketa lanakin astekotan gara, eta datozen asteetan, egin nahi da porru ereiketa bat, hor detektatu dira, baratze zain taldean adibidez, landarea lortzeko hemen inguruan, zailtasuna dituzte, landare ekologikoa lortzeko. Behar horri erantzun asmoz, ingo da porru ereiketa bat, eta aurre asiago maiatza aldea edo, hartua eta horren landatzeko asmoa ere badago. Eta, etorriko dira. Azken ez zuek kolektiboki egiten duzue lana, eta kolektiboki lan egiteko nola antolatzen zaite? Kasu hauetan. Amilubi proiektura zentratuta, talde eragile bat sortu genuen, eta urte terdi pasatxo edo talde hori lanean martxan jarri zen, 15 pertsonako talde bada, eta gero talde eragileen horren barruan ere daude azpitaldeak edola. Badao proiektuen atala lantzen duena, sozioekonomika arloa edo pixkat dirubilketa nola martxan jarri eta nola berriro indartu, pixkat dinamika horiek prestatzen dituna, komunikazioko lantaldea dago baita ere, sorkuntzakoa, eta hor azpitalde desberdina dazkagu, eta 2 astean behin elkartzen ga, eta horre, saiatzen geha, martxan jarri dugu makineria hau, aurrea jarraitzen. Eta baserritar eredu aldatzen dijoan hortan, nola kokatzen zatezuek baserritar gisa edo, nola ikusten dizu aldaketa hau? Egia da horre, biolurrek, azkenin 30 urteko ibilbide bat egin du, oain dela 30 urte, sortzailei entzun da, eta egia da, behaiek Holandatik uste ekarri zutela eredu agroekologikoa eta pixkat hori sustatzeko lanean jardun dira. Eta pentsatzen dut, behaiei entzun da, garai horretan aldaketa hori itzela erraza egin, ze sektoreak beste bide bat hartu zulako eta pixkat industrializatzeko joera bat hartu zulako garai horretan baserriak. Eta nik
alde horretatik, esperantza badakat ikusten ari gehalako, beste ikuspegi bat ere, toki hartzen ari dela, badaude baserritar ekoizle txikiak baita ere produktu, ekoizpen bideragarriak egiten ari dienak, eta txikitik, makroproiektuak egin gabe ere, proiektu duinak eta interesgarriak egiten ari dienak. Eta pixkanaka, bada, igual lotura badaukaz zenbait kontutan, guain dela, igual 50 bat urte, ezagutzen genuen baserriakin, eta pixkat hori... Da zuek lurra nola landuko duzue? Zein da zuek daukezuen praktikan jartzeko eredua edo, esan duzu, agroekologia? Hori praktikan zer da? Hori praktikan, biolurrek defendatzen dituen printzipioak izango lirateke, lurrarekin errespetuzkoak izango dien ekoizpenak egingo dira hemen, hortaz aparte, lan baldintza duinak sortzea izango litzake hemen bilatuko dana, zirkuitu laburra indartzea dator baita ere Amilubi, badaudelako, sare batzuk aia sortuta, eta hori indartu nahi da, Amilubiren tokia ere ikuspuntu horretatik estrategikoa da, Gipuzkoan oso ondo kokatuta daulako, zirkuitu labur eta banaketa bidei begira, eta pixkat hori izango litzak eredua, bai. Gaurkoz, baserria erosi eta hola esan dezue, eta, etorkizuna behi da eukiko dituzu ideiak, aipatu duzu, baratzazainen proiektua, eta aurrea behi da, ze helburu gehiago dauzkezue? Bai, egia da, baserrian erosketara 2 urte hauetan energia gehiena hor jartzen ari gehala, ze hori izan gure abia puntua. Baina egia da horrekin batera, esan dugun lantalde horietan, ari diela proiektuak lantzen, behar batzuk identifikatuta daude, eta identifikatzen ari gea, eta behar horiei erantzunez, proiektu berriak sortzea izango litzake. Udaberrian, baratzazainetatik, etorriko dira landaketak, ereinketak, eta gero, azkenin biolurren daude baratzazainak bezala, okinak daude, abeltzainak daude, frutuzainak daude, eta pixka, azpitalde bakoitzak bere beharrak izango ditu. Eta pixkat saiatuko gara horiek modu kolektibo batean bateratzea, eta alden neurrian horiek Amilubira ekartzea. Okinek adibidez, interesan dia dakate, behaientzako oso lur interesgarriak dira, bai zereala lantzeko, lur lauak die baitare, Gipuzkoan zaila da topatzea olako lurrak eta orduan behaiek ere interesatuta daude, baina behaien laboren ekoizpena udazkenean etorriko dela pentsatzen dut. Baina hori proiektutako lantaldeak, jungo da zehazten. Proiektu potolo haukezu esku artean, eta honekin batea bisitari bakoitzai eskatzei anekdotatxon bat edo kontatzeko. Zuek zuen denbora honetan izango zuen zerbait kontatzeko eta konta duzu. Bai, denbora pasatu da, baina egia esan oantxe hasi gea lurra hartzen, Amilubi zebain arte izan da, hori. Bilera asko bai, lurre erosketa nola, doaintzak nola, eta pixkat hori dana diseinatzen da hori, proiektuak gizarteratzen, komunikatzen daula, torren bilera asko bai, eta oain bai hasi gehala ja pixka lurrera hartzen, Amilubin zentratzen, lurra zapaltzen, eta lehenengo auzolana egin dugu, pixkat barrura behira jarrita geure artean, etorriko die, kanpoa behira baita ere auzolan irekiak eta nahi ditugu inolako gauzak. Baina, hemen oso giro politia sortu zen, lehenengo auzolan horretan, eta hasi geha baserriai lotuta konponketak egiten, eta fosa berritu nahi da, eta fosa berritzeko baita ere, oin irizpide, eskiztakitu hain nola da nizena, matxi? Nola da?
Fitodepurazioa. Bueno, horrea, eski igual liga egun naiz bain. Anekdotie bain, Charlie baino luzeo kontakoek. Kontakoek, arantzadikoek. Arantzadi ez da zarrauko, ez? Kera, arantzadi. Vale. Hori, auzolanin oso giro polite sortu zen, eta, fosa. Izan da, justu eraikin honen txukunketa, eta gero ikulua baitare ja erabilgai jartzeko trasteak ateatzea, eta fosa pixkat heldu zaio. Eta, fosa eiteko asmadakagu fitodepurazio sistema bitartez, urzikina filtratzeko, eta, hor zulo egiten nahi ginela, anekdota bezala, batek besteai, aharra jotzeko hori aipatu zion ezur batzuk azaldu ziela, eta ez da sinistuzun pertsonenak ziela, eta hor pixkate urduri jarri zen pertsona hau, eta pixkat, baina, baztarna batzuk atea haute ziren, eta ja abisatu inberko genula, eta total, aharra jotzeko momentua izan zen, eta pues holakoek etorreko hiela, pentsatzen. Momentu ez da inor, ez, fosan? Ez, ez da. Bueno, eskerrak. Honekin datea eskatze dugu, zuen toki gustokoena edo ezautzea, eta aukera dugu ikusiko genuke edo nun dagoen zuen toki gustokoena, amilu bin. Bale, hori igual Mirianek beak erakutsiko dugu. Vale, pasen doa. Vale, pasen doa. Miriam Imaz, Amilubiko koordinatzailea. Zein da zure papera Amilubin? Kaixo, Matin, hoxe, ni naiz Amilubi proiektuko koordinatzailean zati batea emateuna, eta bereziki komunikazio eta sorkuntza zati hori, beste koordinatzaile bat dago, hane proiektuak eta sozioekonomikoan daula sartuta, da, elkarren artean koordinatzea gauza guztiak aurrea eman alizateko, ez? Azpitalde danak saretuta daude eta hoxe da bereziki nire lana. Esan dieu, Amilubiko tokik gustokona erakusteko, zakit zein da zuen toki gustokona edo? Ez dakit gustokoena dan, baina proiektua bea bereziteuna dala meandrua. Hemen zati txiki bat ikustea, Amilubin lurrak izango liakenak, baina adibidez web orrialdean, amilubi.eus orrialdean sartu eskeo daude droneko batzuk, imagen oso on batzuk, eta meandro dana, hemen ira eta nio joan meandroa bertan ikustea, eta meandroa bere berezitasuna da Urola ibaia pasatzeala bertatik, eta horrekiteu gaur egungo krisi klimatiko honetan berezi ez, ura bermatu izate horrek. Beraz, hemendik ateako dira, lehen aipatutako soro eta proiektu denak, ez da? Hori da, guzti honek emate jo lurrai balore agroekologiko izugarri bat, eta bereziki baratza santzako oso onak egite ditu. Oso aproposa. Oso aproposa. Bueno, astero bisitariak opari bat ekartzegu, hurrengo bisitariantzat. Aurreko grabaketatan izan ginen Gorka eta Odeien etxen, behorlegin, eta ekarri zizkiguen hazi batzuk, zuek zuen baratzetan landatzeko. Eta, ea gustoko haitu zuen, eta hurrengo bisitariantzat eskatuko izeu zerbait emateko. Bai, prestatu dugu zerbait ere. Hau da, kuaderno bat, Jon Elarrago gure taldeko diseinatzaileak indako hemen marrazkiakin eta pixkat simbolo guztiekin. Kuaderno hau bono laguntzen opari izatea, hau opari, eta geho esku horri bat ere ekarri deu, nun bertan jartzen duen COP57 fundazioarekin bideratu deun crowdfunding edo diru laguntza hontan nola hain ekarpena eta informazio dana web orrialdea bideratzea gaituna. Zan dezu COP57 edo, zer dan edo azalduko bazen jo? Kataluniako fundazioa da, etikua, eta behaiek ite dituzte bideratu mota hontako crowdfunding edo izen ematezaion. Gure kasuan diru laguntzak, beste gauza asko ere ingoitu ez segurazki, baina oso hartu eman ona dakau behaiekin, asko laguntza dugu esperientzi pila badak, eta behin handik ere ikasten eta oso eskertuta emateiguen laguntzagatik. Eskerrik asko bai Mirian eta bai Anei, eta zuei entzule badakizue, sartu amilubi.eusen, egin zuen ekarpena, proiektu dena martxan jarraitu alizateko, eta astero argia.eus eta bizi baratzean eguko zue egon harriako asteroko bideo berria. Urren arte. Aio.